Unai Iribar, zorionak, lehendakari txapelketako irabazlea. Normalen txapelketa honek erregulartasuna irazten un denboraldi osoan zehar, urte hain merezi honetan ez du hain erregularra izan, 3 lasterketa izan dira besteik ez, 2 konfinamendu baino lehen eta gaurko ba. Halere, lehendakari txapelketa oso importantea da eta irabaztea maila oso onan zaudela esan nahi du. Bai, aurten generalen temporada oso berezia izan da, zuk esan duzun bezala konfinamendu aurretik bikarrera intzien, Ereñon eta Urretxun, eta baina azkeneko bainatin, beste guztik bertan bera gehatu ez. Baina, azkenen de hortan emartzen, 3 karrera de indie, eta azkenen 3 karrera hoien arteko erregularrena izan martzan, azkenen lehenengo bioitan bai Ereñon eta bai Urretxun 2. eta 3. ita lortu nun, eta gaur da 3. osake, pozik, irabazitakoakin bai. Erregularrena izan za 3 karrera hauetan, baina maila oso ona ematen gaur 3. Pasaren astean Euskaldun txapelketan irabazita seguran, hanka oso ona dazkazula zan nahi du horrek. Bai, temporada beha de oso ondo hasi nun, gero pena bat izan zen hor gehatzea justo gaina hemen Gipuzkoako klasika garrantzitsunako Aiztondo, bai Valentziaga, bai Santikutz hor duntzetoztela, baina azkenen berriz denbora auki dugu entrenatzeko, motibatuta genden, temporada hon batiteko eta hala izan da, azkenen iraien hemen azkeneko karrera hautan oso maila hona ematen, generalen talde guztia, bai Xabi, bai Amon Arriz, Murua, Xago, ni, bai eman dugu beste salto bat, eta azkenen hemen ditugu postu hon hauek, sari hauek. Erakusten zea maila oso onan zaudela, horrek urrengo urtera begira ze pentsalatzen zaizu edo ze pentsamen askaz urrengo urtera begira? Oso zaila pasatzea, hortik aibazinan jotzen baina azkenen zaila deuz, gude asko ez dugu korritu, demostratzeko aukera hondik ez dugu euki eta goikok dez, goiko gu bezala korritu da ondia orduan behaiek de goian kontratua ez renoatzeko edo ez du eukide aukere demostratzeko, osake nik uste eta urten pasatzekotan oso gutxi pasako dela. Momentuz gure taldetiken azparren bai daula ja firmauta Euskaltelekin, baina besten bat hilotzu ben, eta bitarten gure lana ondo egiten segi, eta ala bada etorrikoa de saria gora hilotzekoa ez. Eskerrik asko nahi, zorionak. Bai, eskerrik asko zuri.